Ni Josune Driozola naiz, 29 urteako, Oñatiarra naiz, eta igaila isa izan dakoa naiz, eta gaur egun triatloiak egiten hasi naiz. Oñatiko igerilekuan piztinan egin dugu hitzordua, ze ura izan da zure habitata, 29 urtetatik, gehienetan. Bai, 0 urtekin hasi nintzen uretan, eta 29 urtetan ez dut, egon zan aur perkantzitxo bat, baina ura itxiko motal ez dut itxi, así que 29 urte noiala uretan esaneke. Igerilari abila, puntan bibilizara, Espainiako txapelketa askotan, baina lehen konta guztazu, momentu batian be, nazka hartu zotzala urari. Bai, apura bai. Posible da hori? Bai, nik uste dut hon ja, baiet. 2016an hartu notzan nazkia, probatea, utxi dira honostan. Baina, hemen pentsailen hartuko notzala eta holaxe zuertau zen. Gaur egun, todo lo contrario, Osea, gizo kariñoako durari eta hemen itxiko. Baina, momentuak datz eta hola tokau zen. Eta momentu hortara helduko gara. 11 urtekin hasi zinen lehen aldiz Espainiako txapelketara parte hartzen. Konporta taldiarekin, kirol inklusiboan taldiakin, zer oroitzapen dakotzu? Egia esan oso onak. Hasieran batez be oso onak, ze oso intxentian itzan, eta handicap bakarra zala, erdera ziren edila, nik gaztean itzan, ondiok ene ondo menperaketan erderia, eta ez nire berbazkorik hilen, hori hilen duten danakin. Baina egia esan lagun pila bat egin izan dut Espainia mailan eta horrekin gaketan naiz gehien bat. 2016 arte zuk aipatu duzu lehen, ibili zinen txapelketetan, Europarako minima bat lortu zeben, baina momentu hortan, zer blokeo bat edo etorri zen, edo emaitza txarren bat eta... Gauzak pasau zian, ez da nire eskuetzu zenak, eta hori naiz hartuko, baina bazkenian retxatua generan ostan, zatik entreno pila bat diken eben, gogorra izan zanetako, urtia be oso zaila izaten, eta bazkenian etzan nahi hau izana, eta hor izan zen nazka puntu hori hartu notzanean, eta esan enean, jasune, Ixeia, gorroa, antiegoa, bainadoria, eta otra cosa. 2016an. 2016an. 2018an hasi zinen entrenatzaile. Hori da. Hemen, ondiokan be badi hartuzu. Berriz be, Espainiako txapelketak preparatzeko gogo hori berreskuratu zeben. Bai. Baina orduan be, konturatu zinen, akaso, alako sakrifizioak egiteko ez zeuela, ez da, gorputza. Ez, gogua be, bazan gogua, baina zan gehiago disfrutaiteko, nivel kompetitiboan ibiltzea baino gehiago, zatik, azkenan horrek lan badakar eta momentu hortan bai ez neuela lanakin, bestiakin erotzokoakin, ez nintzen gai igual bai, baina gogorik ez neukan, hortarako orduan zanitzen, lagunak ikusi nituen, hori zala nire helburua, egisa kompetizioa oso ondo urten xatela, oso zazin honekin gatu nintzen, baina ezan nire, jazta. Hau igeriketean mundua ni kompetitibidade aldetik bukatu eta hor txegatu zen. Ez da zamurra, hortaz jabetzia? Ez, egisa esan ez, baina oin behituta etxaten pentsau zaia. Osea, oin momentu honetan ikusita izan zen un poco fluir, ez? Ez dakit ze momentudan hartu neben hori zatik da nola, ez, zimaz, hori paso esaten goguak giratu nituan apurran ere goguatik, eta holaxe erabaki neben, eta listo. Txapelketak alde batera jarri, baina, igeriketan jarraitzen duzu, de hecho, goizero, ordu txikitan hemen egoten zara. Eta jauzan momentu bat, gonbidapentxo bat, triatloiak iten azteko. Bai, aitorrek esan azten, oin biziadiko talde inklusibuan sartutan hau, bertan eurakin nabil kompetitzen eta jota gustora. Bizilea emuten baita purtxo bat kirolego kituari eta, inklusibidadiari gehien bat, ez kirolego kituari ez. Eta eurak izan oztain, ez nire animauko zinan, probaikera, ez da ize, eta zela ura ukan alde batetik, eta ez nire gura itxi ura bez, zenen korrika egiten dut, transe hortan korrika inebelako 2016 bat ez be, 18 eta guzti hartu notzan, bizikletea bakarrik palte esaten probaikeko,
gogoan eukan, niri edo zer gauza, barrixa guzta hori esat, eta zen nahi, venga, hau zen probaitan oia, eta hori egin esan oso guzta, nau bat ez be entrenaiten. Ze hori ipatu doztazu, bereziki, entrenatzia gustatzen zatzu. Bai, entrenatzia guzta Eta esatzati. xamurra, hori zatia, A ber, egisa esaten botzut, beti danik guztau xat kompetitia gehiago entrenatzia baino. Baina momentu honetan, liberaiteko ikusten duten gauza bakarra entrenuak dira. Eta, urte hau gero kontako zutela aparte, konturatu naiz, ezin naizela egun bat ez errin bez. Egote ma naiz, da oso gantzote ikusten naizelako, oin buruak ez ostelako izten, baina entrenatzeko bihar hori, ja ez kompetiziora begira, sino niretako asko usta esat. Eta esportzu hori botatia momentuan nire kontra egitea be, bai, hori guztau egizat. Triatloiak probaiten hasi, eta oin dela urte bete, haman eriotza etorri zan. Horrek be urtia erabat zaildu dutzu, ezta? Bai, egisa esan bai. Oso urte gogorra aukidot, nire kasuan gogorra izan da, ansiedade askokin ibili naiz, konturatu barik, oin antzera behituta badakitzun nundi datorren, baina momentuan esatu zen, Josun, eta ze pasai izatu, tio, ez dagotzu horik hau iteko, agobia huten itzan ikusten bakarrik, salidan ez, adibidez, duatloi baten, batez be triatloi baten, igariken, eta horrek asko molestado, zatik, neria terrenua ura dan momentuan, triatloi bateri nazki hartzia, nazkia ez, baina retxato hori, apurtxo bat bilurro hori hartzia, mina poraten mundoz, baina oin bai naiz konstiente horreatik izan dela, eta gorputzari entzun bixakola, buruari entzun bixakola, lasai hartukot, eta etorriko da, etorri bidana. Da poliki ez, azkenian dueluak bere prozesua dako. Eta ze importante izan da duelo horretan, mendixa, txakurra... Egisa esan, tiraketan noztan oso okerren egon naizen momentutan, arnaz hartzia gura neben, nire arnaz hartzeko eria kirola ikia da, baina ez neben gura entreno gidatu batin, ez neben gura korrika ikera fan, ez dakiz ema denporatan estutu, ez neben gura hori zea oso agobiautan eguen, eta buruak eskaketan oztan gauza bakarra zan, arnaza hartu, kirolaen, baina mendixan, jazta. Txakurra hartu, igo, korrika, oinez, baina arnaza hartu, irika bete, eta burua deskonektaieko oso ondo etorri xat. Naiz eta ez izan triatloiak zer ikusiak ona, mendixa egisa esan betian eguzta bizat eta asko lagundu ez. Lehen batu ezazu, ez zariela malen osa, baina, eske hori ez da xamurra. Ez hori oso zaila da. Oso zaila da, baina eske hemengo parajiek egiten osko aukera hori, ez? Bai, hemen kotxe hartu hartzazua fan eta bertatik edo zein zeatara igo, ja bakarrik arantzasun egotiak ina arrasa apurrat hartzen duzu, hasi que apura gorau, samur. Bai, asko fan naiz, asko. Igerilari moduan, nolako igerilari izan da Josune? Ze ezaguarri dituzu ze? Zer, klaro, ez dakit, igeriketa inklusiboan modalidadeak berdin mantentzen dian, edo... Gauzak asko aldatu dira, ez? Azkenean, lehen, esango neben gehiago zala kirole egokitua, eta on, inklusibotasuna bultzaketan dabilela, ez? Azkenean, nik esan dutzutena biziadiko taldiak Gipuzkoan mailan be, hori lortu guruan gabitz, eta oso emaitza honak jasoten gabitz diputazioan aldetik eta jentian aldetik. Eta egisa da, poliki inklusidade hori ikusten nabilela ni behintzat, baina lehen erabat egokitua zan, lehen oso separauta hauen. Nik egisa suertia haukine dela, loinan dixan egin, ez gaitasunik etzukan jentiakin kompetitzen eben, entrenaiten eben, eta orduan nire burua azkenian gehiago zaiatu eta gogotxu hau eguen barretua jarte aldera, porque azkenean etako baitzain zaiagoa, baina, lortzen hemen, eta horrekin geraketa naiz. Ez dakit, igarilari moan definitzia... Ez da xamurra, norbere burua definitzia. Nik usteat burruka bastante einjakoa izan naizela, rendiu oso gutxian etxatelako guztaien bape, galtzia ez da neria, bape eta galduia bot oso pozi galdukot, baina zaiatuko naiz ez galtzen. Eta zaiatua, esango nebe zaiatua izan naizela. Eta gogotxu egon naizen pertsona bat. Zuk esan duzu, ura dala zure habitata, daroiazu 27 urte, zango geute. Jarrizatzu zure buruari mugan bat, edo lanakin
partekatu aldozun neinean? Ez, egisa da, oin momentu honetan, urte honetan, gauza on asko etorri xat, lan aldaketa bat etorri xat, ordutegi aldaketa bat etorri xat, arratzaldia praktikamente libre dakot, ikusten dut bastante eskapatu isa kirola iteko, eta ez dut ikusten meta bat, espero dut, ezin izan arte kirola iten jarraiketia, ura ipuketia, korreka itea, bizikletan egitea edo zer gauza. Hemendik kanpo zauzenean eta mendira etzoia zenean, eizi aldixan, zer beste ikia guztekin xako Josuneri? Bueno, bakit. Ba, kale aurten esango nutzu, kale aurten, izan da gauza bat apurtxo bat jentiak atzera bota doztena. Ba, baita tema berdinatik, etorri danean, asko usta esat etxeko irua, etxekua baino familixakua adibidez. Oso familiarrak konsidera egin nahi zentzu batzutan. Guzta esat... Bueno, lasaitasun apurtxo bat, baina lasaitasun aktibua esango neben. Eta atezbe, kaiekin, txakurrakin, edo zer gauza egia. Baina, akaso galdera urtebete barru erantzuna diferenti izango zen? Espero dut baiet, zatik lehen esango notzun, usta esak kale urtetia, usta esat ez da... Oin, apurrat itxungila nago, eta poliki banabil ikusten apurrat argisa, baina, bueno, lasai hartu dut. Berpiztuko da orduan argi hori. Seguro baiet. Ba, Josune, eskerrik asko, segi egurrian, guadia diongo gara. Berriz be, eskerrik asko. Eskerrik asko zueri.